Kaixo, Joseba. Kaixo, Eugeni, zer moduz? Ondo tazu? Ongi. Jo, mila esker etortzea galtzeko benetan. Nola ez? Joseba, aukerena ondo esan dut. Bai. Donostikoa Bai, sortzez bai. eta hogei Urruña bertzezaga. Bai, duela ja 25 urte edo, Urruñako, Lapurdiko Urruñan. Bai, kalkulatu dut, zergatene lagogeita hamazazpikoa da. Ara. Eta zu urtebete gehiago daramazu Urruñan bizitzen. Bai. Kalkulua egin dutuan. Bai. Idazlea zaitu, baina okerezbanago historiak lizentziatua zara, ez? Bai. Beraz, nire lanbide izan da beti irakaslea. Irakaslea, orain irakasle hoia naiz, erretretan, ja, 75 urterekin. Eta hori izan da nire lana, eman dut euskara, euskal literatura eta batzuetan historia ere bai. Baina gehien bat euskara eta euskal literatura. Eta idazle hori paper zirriborratzaile, hobeto esan, hori zaletasunez edo, hori bai. Zergatik erabaki zenun historia ikastea. Ba, gaztetan egia erran, banuen beste gauza bat buruan, nahi nuen kazetaria izan. Bai, baina kazetaritza egin behar zen Bilbon. Eta nik lana egiten nuen orduan sosak izateko eta nire ikasketak pagatu ahal izateko egiten nuen lan Donostiako postetxean. Eta orduan Bilbora joatea ezinezkoa egiten zitzaidan. Orduan beste zaletasun handi bat banuen, historia, nire aitaren gandik hartua nuena, etxea liburuz betea, bai zuen historiako liburuz betea. Eta orduan, erabaki nuen hori Donostian egiten alzenez, hori egin nuen, historia, eta biziki ongi. Jo, baina historia garrantzitsua da guretzako, ez? Nundik gatozen zer pasatzen gu baino lehenago, ez? Bai, eta noragoa zen. Noragoa, ez? Bai, iragani gabe ez dago orain aldirik eta ezin dugu gure geroaldia egin. Eta gainera, nire pasioak, nire zaletasun handia beti izan dira, historia eta euskara eta euskal kultura. Orduan, nik pentsatzen dut, herri bezala jakin behar dugula ongi nondik gatozen, gure gero askea eta oparoa izateko. Gogoratu nahi irakasle batek esan zidala behin, eurekin ez zaitez inoiz gelditu historiako bertsio bakar batekin. Beti eduki bi bertsio beko zure ideia egiteko edo. Bai, hori egia da. Zera, historia edozeinek idazten du. Bere komenentzia bilatuz normalean, ez? Orduan, baina 11 iritzi daude, 11 buru, ez da? Historia bakarra, baina hori bai. Normalian bat bakarra ez da irakusten, zail samarra da. Zera, ni dakal nerea, idaukak irea, eta bestea, eta orduan beti elkarrekin gauden ez izketan eta hola ba. Normalian, gu txikia ginenean, bai, ematen ziguten, Frankoren garaian bakarri zegoen hildo bakarra, historia bakarra, Espainiako historia hura eta hola ez, baina gero ja ura joan zen eta ja orduzkerostik ez dut uste. Hola ematen denik, hori bai, norberak badu bere ideia, bere bidea, eta hori sumatzen da. Zer deskubritu zenun historiari esker? Historia egitean? Bai. Zer topatu nuen? Umetan, gehien bat, pentsatzen dugu
umeok eta hola garela munduko ardatza eta erakusten ziguten gizakia zela jainkoaren antzera egindako pertsona eta munduaren jaun eta jabea. Eta gero pixka bat bizitzen eta historia egitean eta lan egitean eta hola konturatzen zea gizakiok ez garela deus. Garela animalia bat gehiago, ez? Hor, pensatzen dugu bestea baino gehiago garela, eta ez gea, baliatzen gara izadiaz, naturaz eta eskubidea dugu baliatzeko, beste animaliak ere bai, baina ez dakagu eskubidea izadia, natura, mundua, beste ez, hori desagertarazteko. Eta garela inurriak edo txingurria bezalakoak, ez gehiago eta ez gutxiago. Eta gainera, gizateria egun batean desagertzen bada, ez da desagertatuko. Inurre desagertuko balira bezala, gasuak desagertu ziren. Eta hori erranen dute gutaz, baina ez gara mundu honetako jaun eta jabeak, eta karrera bat egiten duzunean eta ikasten duzu, eta humilagoa izaten. Ezer ez da gurea, eta hor gaude pixka bat bidaia batean, eta baliatu behar dugu bidaia hori ondo bizitzeko, baina besteak kaltetu gara. Joseba, eta honen ari da, nola ikusten duzu gaur egungo gizarte daukagun hain nahiztua, hain zogoa. Komentatu duzu, ez garela jaun eta jabea eta horren ari da. Bai, eta zer dugu sokoratua, barkatu? Nola ikusten duzu gaur egungo gizartea? Gizartea. Gizateria osora, ez da? Bai. Gaizki, baina noiz egon da ongi. Hori ere, bai, ez da? Egia da. Bai, ez dugu. Beti egin dugu dena ekonomiari begira, gure interesei begira, ez dugu errespeturik izan inorekin, ez beste gizon urkoarekiko, ez izadiarekiko, ez orduan geizki ikusten dut, baina beti egondar geizki. Gauza da, orain, gure planeta honetan ditugun baliabideak, gure egoismoa, gure berekoikeria dela eta aigerala murrizten eta laster ez dugu baliabiderik izango. Eta orduan, hor planteamendu berriak egin beharko ditugu edo desagertu espezie bezala. Irakasle lanetan ari duzera urtetan, horrek ere beteko zizun asko, ez? Zer beteko nuen asko? Lan horrek beteko zizun zuri. Lanak, bai. Gainera, sorte izan dut gaztekin lan egiteko. Eta gazteak ez dira heldua bezain bihozgabeak eta badute malizia eta ez? Baina beste bizitza eta beste ilusio batez ikusten dute. Eta orduan, hoiekin harremanetan egotean eta tratzean ikasten da asko. Eta ikasten da gehien bat bizitza hau ilusioz bizi behar dela eta bizitzari ilusioz begiratu behar zaiola aitzina egin nahi badugu behintzat. Gazteak ulertzen dute historia. Bada denetik. Batzuek maite dute, besteek ez, batzuentzat ipuin bada, eta igual erraten nuen, bihar ikusiko dugu Zumalakarregi, eta horrengoan Superman, horrekin ikusten zuen, ez zutela inolako interesik, ez da? Baina badira batzukola interesatu egiten direnak, eta hainitz irakurtzen dutenak, eta gero, eta izan ditut ikaslea gero, historiaren aldetik abiatu direnak, eta beste batzuk ere euskal filologiaren aldetik, eta hori estimatzen da. Zer polita. Bai. Hori agezuk eskertuko duzu, ez? Bai. Bakoitza bere bidea egin behar du, eta pozik bizi behar du bere bidearekin, ez da? Bestela ez dago zer egiterik. Baina bai,
Esate baterako nire semiak ere bai, biak atera dira nire aldetik. Egin dute bai, historia eta euskera. Eta biak aitzen dira, bat Baionan eta funtzionario da, eta bestea funtzionarioa Iruñan. Eta biak ematen dute euskal hizkuntza eta literatura, eta euskal herriko eta mundu zabaleko historia. Eta bai, nik ez nuen pensatzen, gehien bat ikila oso matematikari ona zelako, eta pensatzen on joango zela matematikaren bideetatik etola, baina unibertsitatera joateko ordua iritsi zenean, eta historia aldera eta euskara aldera jo zuen. Joseba, liburuak, zenbat liburu idatzen dituzu, gainera mota askotakoak, ez genero bakarrekoa, hortxe daukagu nagazioa labora, poesia, antzekia. Bito, ekarri dizut bat, orain atera dudan olerki liburua. Larrun azpitik. Urruñan bizi naizenez, hor lehioa zabalduta ikusten den guztia beti izaten da larrunta bere magalean, mendi masikoa euskaldunetza. Hau nahi nuen. Zuretzat ekarri zu, hemen utziko izu. Gainera, olerki liburua, Nikolakia asko irakurtzen dut. Bai, maite duzu, olerki gintza? Pila bat. Bai. Pila bat. Irakurtzea eta idaztea. Idaztea ere bai? Soilik ez direla oso onak, nire olerkiak baina, bueno. Baina zergatik ez dira onak, nork esaten du hori? Nik. Zuk zu nahi duzu hobetu orduan, edo, ez? Ni disfrutatzen dut idazten. Eta bidaltzen dituzu zure lanak, nun baitera? Nire webgunean. Zure webgunean. Gero badira euskerazko aldizkariak, bai, bada bitu. Senperen, Austin Zamorak zuzentzen du Atzaren poesia izenekoa. Bidali nuen Atzaren poesia da. Bidali duzu? Lehenko astean. Bidali duzu. Eta ze erantzun dizute, aterako dela edo berandu samar dela? Ez dakit lehenko astean, dula gutxi eraman dute imprimategira, horregatik ez dakit. Baina galdetuko dut, ezagutzen dut hortaz aitzen dena, Austin. Eskatu zuten, nire bidali nuenez, eta eskatu zuten aurkezpen txikiba, eta agazkia, eta bidali nuen. Orduan aterako da. Ez zaten gehiago idatzi, eta orain, liburua aterako da, martxoan uste dut, enaz batzen egunaz, eta egiten dutean Atzaren poesiaren egunan hango lurraldea izeneko etxaldean, baserrian, ez dakit egon ziren noizbait, hola, ez. Eta bestela, ezin bazara joan, igorriko dizute postaz etxera. Bai. Joa, zer horretu. Eta gero, eta bada gero Baionan, bada Maiatz. Maiatz? Bai, Lucien Etxezarreta eta Itxaro Bordak zuzentzen dutena, eta zergatik ez duzu zerbait igortzen. Bidaliko dut. Bidali. Emailez, hemen ez daki bat duan hemen nola, baina etxetik igorriko dizut, etxean egotean, eta igorri, eta erranen diot Luziani, bidaliko duzula zerbait. Egiten dute bat maiatzean atera, oraindik uste dute denborean zaudela, eta bestea azaroaren bukaeran edo, beti urtean bitan. Beste lagun onak egiten ditutak. Hola, ondo da zure web horrian ateratzea, baina baita beste euskal aldizkari. Gogoa baina gero pereza. Baina nola. Gainera ditut asko eta zaila egiten aukeratzea. Alduzu egin liburu bat ere, nahiko nuke. Seguro baduzula materiala hortako. Bai. Joseba, baina nola hasi zinen idazten?
Nire ustez, txikitan dikan irakurri nuen asko, baina erderaz, nire aita bazituen liburuak euskara dedikatua zen, eta baziren erderaz, liburu asko Salgari, Julio Verne eta hori denak, eta horiek irakurtzen dituen, maite dituen. Eta gero, horrekin agian zaletu nintzen historiarekin ere, liburu horiekin. Eta gero eskolan ere bidaltzen zizkiguten liburuak eta atsegin aldiz irakurtzen dituen. Eta horrela pitxaka, zaletu nintzen irakurtzen, beti maitatu izan ditu liburuak eta etxean ez egoen dirurik, baina opari bat eskatzen nunean taula, beti liburu bat ama, eta nire ama aitak ekartzen zaten beti urte betetzerako edo egun berritarako, eta hola libururen bat, eta hola pitxaka nire liburutegi egin nuen, eta hola zaletu nintzen. Eta gero ni oroitzen nahi nuela, euskeraz irakurri eta idatzi. Eta bestean nintzen, orduan nituen 6-7 urte. Eta amari erranion, ama, nahi dut euskeraz alfabetatu eta ikasi idazten eta irakurtzen. Eta orduan amak bilatu zidan eskola klandestino bat. Eta eskola klandestino horretara joan nintzen, eta hori erakutsi ziaten nor betiko gauza horiek, baina denbora laburrez, Bai, zerenen uste dut egin nuela 3-4 hilabete, ze aulako batean sartu zirako Guardia Zibilak eta egurtu zuten irakaslea eta eraman zuten. Gero atera zen, Franco hilta gero eman zuten amnistiarekin, pentsa. Baina, ordurako ja ikasian nituen sistemak, Euskaladitzaren sistemak eta hola, tal nuen irakurri. Eta horrela, harrapatzen nuen guztia, irakurtzen nuen euskaraz, orduan, han nuena. Eta gero, baita ere, maite nuen hainitz, iparraldeko euskara eta hola. Eta horregatik, iparraldeko aldizkarietan arpidatu nintzen eta biltzen zizkieten etxera. Enbata gehiena zegoen frantsesez, baina euskaraz ere bazen. Gero bazen beste bat ateka, eta iparraldeko eta pitxaka, iparraldeko literatura gehien bat irakurtzen hasi nintzen. Garai gogoak tokatu zaizkizula esan dezakeko komentatu duzu euskaraz alfabetatu nahi zenuela denbora gutxi izan zenuen egoera batean. Egoera gogorra izan zen, baina alderatzen badugu nire gurasoen garaikoek izan zutenarekin gerra bete-betean taula, hobea zen, Hala ere, gogorra zen dena debekatua zegoen, ez hiltzen nuen irakurri nahi zenuna, lagun asko kartzelan, hiltzen zuten ezagun bat, gero bestea, torturak, eta hori dena, gure garaian hori dena pasatu dugu, bai. Eta irakurtzeko dena, dendetan, gauza batzuk guztien zuten bakarrik. Orduan, hainitzetan joaten nintzen Lapurdira, eta handik ekartzen dituen liburuak. Behin erosi nun bat oso polita, Manez Goienetxena, eta bazuen azalean ikurrin bat, oroitzen dut. Eta ni joaten nintzen Topos, eta gero tren geltokian Endaiakoan baziren Guardia Zibilak, eta egiten zuten kontrola. Orduan, zen liburu txiki bat, eta sartu nuen berrabiletan hemen, eta hola pasatu nuen. Eta pasatu nuen bestaldera, eta atera nintzen bestaldera, jo nintzen liburu ateratzea, eta ez zegoen. Ez dakit nuen erori zen, hor galdu nuen liburua. Aterako zen, galtzetik eta libururi gabe. Pentsa, jakitean nuen erori zen, igual Guardia Zibilen aurrean edo, ez dakit. Baina, holakoak egin behar. Baina, gero ja, Franco hilta gero hasi ziren liburuak ekartzen eta hola eta hori dena erraztu zen. Eta ja, bai. Liburu bat ere itzuli duzu. Zein, barka? Liburu bat itzuli duzu euskarara, ez? Bai, liburu bat eta gero, nire osabarena. Nire osaba, gure amaren aldetik ataundik etorri jagea. Berdinean gerra garaian eta hola, erdi gordean egon zen ere aitatxe hemen,
batean hainbat urtetan, uste dut, ia 10 urtetan ezin atera. Eta orduan egiten zuen langabian, eta hola, bueno, eta horrekin batera, etorri zen familia guztia. Eta nire amaren anaia batek, eraikuntzan dirua egin zuen. Eta egiten zituen etxeak, eta horrela, eta zen oso euskaltzalea. Dirua bazuen, baina dirua ematen zuen euskal proiektutarako garai hartan. Oso zen Dionisio edo Dunisi Barandiaran. Eta Oteiza eta Txikida eta hori joan ziren beraren gana eta eskatu zioten lokal bat edo zerbait areto bat beren erakusketak egiteko. Eta beraz zabaldu zuen Bengoetxea kalean Barandiaran aretoa. Baina beti bazituen arazoak, deitzen zioten hori egiten nahi zela komunismo eta separatismo eta kartzelara emango zutela, Fraga Iribarnek orduan ministroa zena deitzen zion, eta hola. Eta ja, gau batez norbaitei deitu zion, erranaz, urrengo gunean polizia joango zela itxiko zutela aretoa eta bera kartzelara. Orduan bea gabian joan zen, jarri zuen itxita zegoela, eta hola salbatu zen. Bueno, orduan nire osabak idatzi zuen liburu bat, bere gaixori zegoela minbiziakin eta hola etxean, idatzi zuen liburu bat bere historia kontatuz, gure familiaren historia kontatuz, ataungo gure bizitza, nola etorri ginen honera, eta bar, eta bere bizitza ere bai. Eta errantzidan orduan niri, nola bazekien, bea analfabetoa zen euskaraz. Eta ni ibili nintzala ikasten eta hola, ea nik idazteko liburu hori euskaraz itzultzeko. Baina nik orduan nituen 16 urte, 17 eta nintzen gauza liburu bat itzultzeko. Eta pasatu irten osaba, pasatu ziren urteak eta hola, eta uste du ja 35 urte edo lan nituela zen nintzela pitaka itzultzen, eta argitaratu nuen Luis Aramburu Altunaren Iria argitaletxearen bitartez, oso eskerturik nago berarekin. Eta horixe da, segurazki aipatzen duzun liburua. Gero, iparraldean ere bada Angelun, 8 izeneko argitaletxea, eta harekin aurten Durangoko azokarako gehien bat eta gero eta orain apirilean zaran izango den liburu azokan, aurkeztuko dituzte 5 edo 6 ipuin Anne Fursonek frantsesez idatziak eta Baionan kokatzen diren historia txikiak umeentzako. Horiek ere euskaratu ditut, baina, ipuin txikiak dira. Antzerkia ere idatzi duzu? Bai, gutxi, gutxi. Zeren egin dudana, Lapurdira bizitzera joan ginela, ezagutzen nuen ja euskal prentsaren bidez, iparraldeko euskal prentsaren bidez, Donibane Loizunen bazegoela begiraleak izeneko kultur elkartea. Nun literatura, dantza, kantua eta holako gauzak lantzen zituzten. Eta orduan ara joan bezain pronto izena eman nuen. Eta hori izan naiz dantzari, nire semeak ere bai, eta orain nago literatura arloan. Hola, nik egidatzen du literatura arloa, beti euskaraz. Eta orduan, ahaztu zait, galdera barkatu. Antzerkia. Bai, eta orduan, elkarte honek lana handia egin zuen euskal antzerkigintzan betidanik sortu eskerostik. Madalena Jauregi Berri Zubirotarrak sortu zuen beste emakumekin batera, eta sedetako bat zen euskal antzerkia lantzea. Eta lantzen zuten urtero bat edo bi, orduan Lafitte, Garzabalek, Monzonek egindakoak eta hola, eta bazuten antzerki talde bat, aski famatua izan zena iparraldean, eta hegoaldean ere hainbat lan jokatu zuena. Eta orduan, baina azkeneko urtetan antzerkigintza elkartean dago bertan bera utzia, badira beste taldeak aitzen dienak eta elkartean ez. Baina, bazen armairu bat, arasa azar bat ola, elkartean, beti giltzatua zena, giltzatua eta giltza eskaz, falta, inork ezekien zer zegoen hor barruan eta hola eta.
eta Xabier Zubelet lehendakariari erran hori ireki behar dugu, badago zerbait. Eta mugitzen genuen, zen hau zen handia, eta ez umatzen zen bazela zerbait. Orduan, zabaldu genuen, eta ikusi genuen, bazirela 50 bat antzeslan eskuz idatzirik. Orduan ikertu genuen eta hola, eta denak ezaguna ziren, eta horietako hainitz asko ziren begiraleak, antzerki taldeak jokatu zituenak. Beste batzuk ez, eta baino ziren aztertu zituztenak eta hola, eta pixkat aukera egin zutenean, horretu ziren, baina ziren pilo bat. Orduan, eta horiek bildu, transkribatu nituen, gainera zeuden eskuz kopiatuak. Eta hola, hainitzetan gainera jartzen du zein den idazlea eta zein den kopiatzailea. Eta gero nola dagoen oharrak eginda, badakizu antzerkia nola egiten den. Eta orduan, hori denak, Luis Aranburu Altunaren Hiria argitaletxeren bitartez argitaratu genituen, eta uste izan zirela 5 liburu. Eta dena ziren kaiera, kuadernoak, eta horregatik bilduma horren izena da kaierak, antzerki kaierak, eta badago bat Lafitena, beste bat Aita Lartzabalena, Monzonena, laugarren bat, ez dut horretzen horrena, eta 5. beste hainbat egileena. Eta horrela, baina horiek ez dira nik idatziak, baizik transkribatuak eta argitara eraman nituenak. Eta nik idatzi 2 bakarrik, eta gainera ez bakarrik. Lehenengoa, bada Lapurdin elkarte bat bertako memoria bilatu nahi duena eta bertako historia harakatu eta hola, eta etorri zitzaizkidan etxera, erranaz nahi zutela egin zerbait Delankren garaiari buruz. Zer egin zuten gure emakumeekin eta zergatik eta hola, eta antzerki bat. Eta bazegoen gizon bat horretaz asko zekiena, eta zen... Enaz batzen izan ez orain, eta gizon horrekin batera egin genuen liburua. Eta liburu hori gero moldatu zuten beste modura eta horrela, eta antzerki moduan 25, 30 bat antzespen egin zituzten Euskal Herrian barna, gehien bat iparraldean eta Nafarroa garaian. Hori da bat, baina ikusten duzuen bezala ez da nik egina, beste lagun batekin batera. Eta bigarrena, antzeko zerbait, Urruñan bizi naizenez, bakizu kabalkadak, toberak eta hola, indarra handi hartzen nahi dela iparralde osoan berriz ere. Hasi ziren base Nafarroan, ezukulako lan egitenan, eta hortik Lapurdirare etorri zen. Eta guk Urruñan ere aspaldian 1 urte egin gabe zegoela eta erabaki genuen Serar Urrutiango lagun batek etanik egin behar genula kabalkada bat Urruñarako. Eta egin genuen, eta jokatu genuen duela badira ja 10 urtegia. Eta, eta ospetsua izan zen gehien bat herrian, zeren herritar askok, zark, eta gaztek eta denek parte hartu zutelako, eta izan zen oso polita denon artean egin genuelako hori, ez da. Baina ikusten duzun bezala, beti herri antzerkiarekin lotua, eta beti beste lagun batekin. Eta 2 bakarrik. Narrazio laburrak ere idazten dituzu. Bai, narrazio laburrak bai. Hola, bai, 4 edo 5 edo bai. Eta ipuinak ere bai, ipuinak eta gero hainitz maite dut idaztea kronika. Bai, gehien bat iparraldean ikusi eta ezagutitudan gauzei buruz. Zergatik? Iparraldeak bere kulturak eta bere literatura gaztetik erakarri nahuelako, eta gero beti nuen guzietan muga pasatzen nuen, eta ara bizitzera joan aitzinetik banituen hainitz lagun iparralde osoan. Eta orduan ikusten nuen
hegoaldean bazegoela ez jakintasuna handia iparraldeaz. Hori alde batetik, eta beste alde batetik ikusten nuen iparraldean bazegoela maitasun txikila beraien buruarekiko, autoestima txikila, errango genuke. Eta orduan, hasi nintzen idazten kronika horiek iparraldeko prentsan gehien bat, bi arlo horiek jorratu nahian. Alde batetik, iparraldeari begira, autoestima handiagoa hartze esaten beraien kulturaz eta egiten zutenaz, lan handia egiten dutelako, eta bestela ezagutarazteko ere hegoaldean. Gauza horien nola izan diren, nola ez diren ezagutzen penagarri dela hegoaldean herri bat gara eta gauza horiek ezagutzea. Eta orduan euskararen aldetik ere bilatu behar izan dut oreka bat. Ez da berdina idaztea lapurtar batentzat, edo zubirotar batentzat, edo hegoaldeko batentzat, eta hola, ez da. Eta kronika horiek bi ikuspegi horiekin eginda zeudenez, orduan saiatu izan naiz oreka bat bilatzen iparraldeko hitza sartuz, baina euskara batura hurbiltzen eta horrela. Lortu dudan edo ez hori da beste kontua. Komentatu dugu, egin idazun opariarekin, baina poesia ere idazten duzu nolatan. Nolatan? Bueno, nire ustez zuri gertatzen zaizuna, ezta? Olerkietan gure sentimendua, gure barne gogoetak alditugu jarri, alditugu idatzi, arazori gabe, gainera batzuetan metaforekin kamuflatuta, eta nahi dugu zerbait erran, baina ez dugu nahi guzti ulertzea zer dugun hor, eta hori olerkiek horretarako bide ematen dute. Eta hor beti idatzi izan ditute, baina gehien bat erretretan jubilazioan sartu eskerostik, banuen denbora gehiago eta hola, eta gehienetan argitaratu izan dut bai maiatzen eta bai atzaren poesian. Hau da, olerkigintzan egin dudan bigarren liburua. Larrun azpitik. Zeren euskaldunok beti bizi garelako mendi baten itzalpean, ez da, gerizpean. Leheno Donostian bizi nitzala, beti hola adarra alde batetik, edo urgul eta txubillo igeldo mendia, eta hola, ez da. Eta, ez da igeldo mendia, txubillo da, ez igeldo da herria. Eta, gezki errana dago. Eta, gero, urbildo jo nintzala lezora bizitzeran beti jaizkibel eta hola, ez da. Eta lezotik urruñara joatean, han zein da gainean dugun mendia dena babesten duena, euskaldunon mendi sakratu eta masikoa larrun. Eta horregatik, larrun azpitik idatzia eta pentsatua eta sentitua da. Eta zer kontatzen da, hola labu, esan da olerkietan. Olerkietan, deneti dago. Niri kritiketan errandiaten azela pixkat folkloriko samarra. Eta egia da, dukatzen ez da zertxarra folklorea bere hitz honean maite dudalako. Bai gurea eta bai mundu osokoa. Eta gero baitare errandiaten azela, nola erabiltzen duten hitz bat hola indigenista. Bai, ez da zertxarra. Maite ditut herriak, herri naturalak gurea, ni bertakoa naizelako eta gurea maite dut, nola ez, eta baina maite ditute munduko herri guztiak, hori bai, beraien kultura besten gainean inposatu nahi ez dutenean, modu natural batez egiten dutenean eta oreka batean bizitzeko prest dauden herri hoien kultura eta folklorea eta beren izateko modua maite dut. Eta sinisten dudalako horretan, sinisten dut, mundu honetan, badela tokia pertsona guztientzat eta herri guztientzat. Baina bizi behar dugu oreka batean, inposaketari gabe, eta horretaz sinisten dudalako, egiten du nire lanak, eta nire olerkiak, eta nire ipuinak, eta bai. Joseba aukerena, mila esker etortzeagatik. Mila esker zuri gomitatzeagatik. Bizarreko ziago guga jendeak musua hundi bat, venga jende. Bai, agur. Eta mila esker denei. Agur. Izan ongi denak.